Badaukazue betez duzuen fantasiarik? Nik bai. Asko. Asko, claro. Baina batez ere bat, asko gustatuko litzaidake espageti plater bat jatea. Ala. Emakume baten gorputzan, justu. Kasu hori da emakume justo espagetiak, osea, ez makarroiak ez, espagetik, tomatekin eta txorizokin. Gazta, bueno. Hori da, oraindik egin ez diren fantasiak, zurea, Anabel. Nirea da joan ez dakitze gaitik, baina itxasoan, beluzi, uretan, eta arean bebai. Baina beluzi. Kontuz uretan, Bai. Kontuz uretan. Lekitxon atera zuten bikote bat, porque hacía vacío. Eta gero azkenen baita urak iten duna da lubrikazioa kendu, osea... Galtzaskoa. Baina fantasia bezala, perfecto. Nidakat, eske, oain, leheno ez itzen deguna, a control remoto. Bai, nik ere... Nola? Osa, rollo, janari batean egon da, eta nik zer batekin sartuta edukitatzu, eduki kontrola mandakin. Hori mesura batean. Bai, nik hori ere. Qué bueno. Hori lagun batek daka. Eta esategu que... Peligroso. Flipantea, bai. Bai, no? Bai, igual autobus baten, imaginatu autobus baten zaude, eta ez dezu espero, eta de repente, pa, eta... Izan alda 10 metro distantzia eta gero ja mandoak ez funtzionatzea, eta daude batzuk ere mugikorrarekin, hemen egon datazu estatu batuetan, eta diozu. Claro, es que... Aprovechatu, saben de que lleven no Estados Unidos. Ahí lo dejo. Sí, una. Taxu. Pertsona... Nesan, no te lías. Bai. Goi. Bakarri pentseta dau ja. Ja, imaginazioa. Zeruan dau ja. Ez que imaginazioa da. Zeruan dau ja. Ze hona da. Dekatu. Dekatena probatzeko pertsona batekin baino gehiago. Alde berean, behitu. Ba, ona. Hori pendiente dakat, kumplitzeko. Eta orgia hori denak mutilak, denak neskak, neska mutila. Dana mutila. Mutilak. Boys.